Zura poltsa egiz. Pasu poltsa. Joder. Ez da. Hori kontu edia. Plastiko ez zan existitzen gainean. Hori ondo ez zan plastikoi. Bai, horrek lehen zer ziren bezke egizik. Klaro plastiko egitzen. Eta hori beste papela ere zen ibiligo. Hori xurkari nirgo zerre, bat beste botila gote, dut bizan hori xurkotateko. Ardau ekarri nirgo zer, bat beste botila gote, ardau botateko. Hemen zardo tegi abazan, eta jutezien da, ben, hemen jazun litroa zardo. Zuzi horren ontsi egin jun, botila egin, ba. Jano garra, sobro, jena zien malena? Nola ba sobratu? Sobratze altzian? Noi galetuko izunik, sobratze altzian. Sobrau. Bai, sobrau itezian, baino ez toki guzitan, eh? Eta janan dorrak indigo, bazo behar dimazan, zaperuei, jauduei. Bueno, zeixegin, zaperua, toiluei. Sobra danak, badaketan dio, bai txakurran dako edo bai hamtzan dako. Segun zer gauza, gogorrauak edo okela gauza dana, hoi dia txakurran dako. Eta sobraiken dian, platano asalak, zanahorixak, berdura honek, egosikako honek, zaldi egiteko tabako gauza denak, hauntze eri, hauntza jatik. Claro, aurreneko oztuak berde berdiak izatei da, gorra huak, oik itegin izken kendu. O konehu idi, o olua idi, o txerri idi. Eman, eta barrengo txurit ja, ba, familien jateko. Txerri janeako, patata zale txerri janeako. Garai bat egon zuen txarrixea, eta urduan nari bai jate zuen egu datako bana. Ondako gara barura, eta geixo gugutu batxa geixo jango zuen. Hola, hola, zezan, dengo bizimurua, eh? Gizarte ruraletan edo baserri ingurunean zaborra ez da inoiz arazo bat izan eta betik baserritarrak behaiak kudeatu izan dugu. Benetan problema bat izaten hasi da gizarte industrial urbano batera hurbildu garenean gure hurbileko baserri munduan be zaborrak sortzen zian, baina danak zian zabor naturalak, organikoak esan gike, eta horreipe ziklo baten barruan sartzen zian eta geixenak aprobetxeken zian animalixari munda. Ba, zuzamunak dira, txarri janak adibidez, janari ondakin danak botaten zian kaldara hondi bat dira eta txarrixak horrekin alimentatzen zian, edo oiluak, edo ahuntzak, edo zaldixak, edo dena dela, ondakin horreit danak, volumen bat sortzen dago bainak, ba, desagertu arazitzen zian animalitxari janak munda. Eta hortik aurrera zegoen zaborra hondirik, sortzen bazan bezertxo bat izan zeikien erropasarren batzuk, kaldaran batzuk, zeramik asko gauzak, baina ez zegoen zaborra hondiri. Sekulako zabor pila sortzen dugu, gu umeak ginenean asko ze ondakin gutxiago sortzen genuen. Iratu ditugu gure sistemak sortu dauen ba, gailu pila bat, danak nahaztuta, eta orduan kopurua beha hondiketan joan dan neurri izan, ba, hori benetan arazo bat bihurtu da, arazo hondi bat. Euskal Herri osoan 700 bat zabortegi dauz era horretakoak. Batzuk txikitxuagoak dira, batzuk handixoagoak, baina 700 bat zabortegi izan gaike baimenekin egindako zabortegiak. Beste 100 edo agian 1000 zabor foku egon lezke erabat klandestinoak edo legez kanpo dauzenak. Beraz, poliki-poliki gabitzena da zabortegiekin gure ingurunea okupaiten,
Eta sabor fokoak leku guztiraz zabalketan. El vertedero, donde todo se echa sin ningún tipo de control ni de separación, pues eso genera desde emisiones gaseosas, metanos, etcétera, hasta lixiviados, filtraciones de cualquier tipo de elemento, hasta, vamos, situaciones realmente muy complicadas de contaminación. Zabortegiak azken nien, lehenengo eta behin ikindagoena da espazio bat okupau. Orduan, gure orografiagatik, zabortegi bat ubikaiteko, lehenengo aukeraketan da tokia propos bat izan lekena, normalien bailera txiki batzuk izaten dira, bertan errekatxo bat etorten da, eta errekatxo hori desbideratu inbiar da, lurrak impermeabilizatu inbiar da, leku horretan zabortegi xepinial izateko. Orduan, zaborrak joaten dira botaten, urte askotan ziar, kapaka, botaten dira zabor geruzak, gero lurrak, eta inerteak, berriro zabor geruzak, eta horiek poliki-poliki egiten duguna da ere muri okupatu. Okupatzeaz gain ze sortzen da, eurixakin eta filtrazioak egoten dira, eta ur filtratu horreik nahasketan dira bertan dakogun zaborrakin. Zer pasatzen da, zabortegi horreik gara doia zela kontrolaiten ez ditugun elementu asko, joan lehizke materia organikoak, baina joan lehizke pilak, joan lehizke metalaztuna dakoin elementuak, azken finean, zabor poltsa bat gauza itzu bat da, ez dugu ikusten barruan zer dauen, eta hori oso osoan leku horretara daia. Poliki-poliki, bertan dauzen elementu asko erdoilaren ondorioz eta apurtu egiten dira, eta urten egiten dira poltsa horretatik. Eta urerekin nahasketarakoan sortzen dira kutsadura ondisa dakoin likiduak, deitzen dena ur lixibiatuak. Ur lixibiatu horreik, poliki-poliki, dekantazinoz, berduntza doiaz, eta zabortegitik irteteko joera eukilean daue, anemenka errekatxo txikitxietan edo iturburutan, beraz, egiten duguna da lurraspiko errekak eta urak kutsatu. Hori dana, erabat zeilatzia eta impermeabilizatzia oso zaila da, edo ia ezin eskoa da. Beraz, betik egongo dira urak zabortegira sartuko dianak eta nahaztuko dianak gai kutsako horrekin, eta nun baietik urten ingo dira. Beraz, sortzen dauen bigarren arazo izango zian uraren kutsadura, lurraspiko uren kutsadura, eta beste arazoa sortu lekena da hor materia organiko asko dau, horrek deskomposizio prozesu bat eruaten dau, eta hortik sortuko dira gaz desberdinak, metanoak, atmosfera dozenak, sistema hori, zabortegin sistema, nahiz eta alegin guztiakin ondo kontrolatzeko, oso zaila da erabat kontrolatzea, eta arazo asko sortzen ditu. Zabortegirik gabeko eredurik momentu honetan ez daukagu. Egisa dena da, eredu guztiak zabortegi bat behar duela. Europatik eskatzen dena da, gaur egungo zabortegiak desagertaraztea. Oin arte ezagutu dugun zabortegi mota desagertaraztea. Nun zabor mota guztiak pilatzen dira, inungo sakabanak eta barik. Las empresas que andaban en el mundo de la construcción, en el mundo del tratamiento de residuos, lo que dijeron es, bueno, pues para que no lleguen a vertedero, lo que hacemos las quemamos. Espainian eta Euskal Herrian, zenbait sektore politiko eta enpresarial zaborra errenaian dabiltza beraz. Europan zehar herrialde denek ez dute bide bera segitu. Hondakinak kudeatzeko modelo desberdina daude martxan. Lau dira eredu nagusiak. Gaur egun Espainian martxan dagoena. Hondakinen 120 birziklatu eta konpostatu, 110 erraustu eta 160 zabortegietara. Danimarkako eredua. 140 birziklatu eta konpostatu, 145 erraustu eta 105 zabortegietara. Alemaniako eredua, 164 birziklatu eta konpostatu gaikako bilketa selektiboarekin, 125 erraustu eta 101 zabortegira. Eta azkenik badago laugarren eredu bat errausketaren beharrik ez duena, eta Italia iparraldean, Katalunian eta Gipuzkoako zenbait herritan martxan dagoena. 0 zabor eredua. Azken eredu honekin, hondakinen 180 birziklatu eta konpostatu egiten da eta 120 zabortegietara doa. Horrela, hondakinen errausketa eragozten da. Europako batzordeak bere aldetik, hondakinen tratamenduari dagokionez jarraitu beharko litzatekeen honako jerarkia hau du zehaztua.
prebenitu, murriztu, berrerabili, birziklatu, energetikoki valorizatu eta eliminatu. Lehen da bizi saiatu behar da hondakin gutxiago sortzen. Beraz, hondakin onena da sortzen ez dena. Gero, reduzir, esango genukena, gutxitzea. Gero, urrengoa da berrerabiltzea. Eta berrerabili ezin dana, birziklatu egin behar da. Eta birziklatu ezin dana, erabili behar da, nolabait, bere ahalmen materiala atera behar zaio. Eta azkena gelditzen da, ahalmen energetiko ateratzea. Deko kategoria batean jarri dute erretzea energia sortzeko. Osea, hori da, energia berreskuratzeko erabiltzea. Bosgarren mailan legoke hori, eta seigarren guan dago zabortegita botatzea. Hala ere matizatu beharra dago bi valorizazio mota bereizten dituela hierarkiak. Valorizazio materiala, birziklapena eta konpostajea adibidez, eta valorizazio energetikoa, errausketa eta biometanizazioa adibidez. Europako hierarkiak, valorizazio materiala lehenesten du argi eta garbi energetikoaren aurrean. Eta bestetik esan beharra dago oso zalantzazkoa dela errausketak valorizazio energetikoaren izendapena merezi duenik. Se dice valorización energética. El lenguaje de los residuos es el menos riguroso desde el punto de vista físico-químico, el más engañoso. La valorización de residuos tiene unas claras ventajas ambientales. Si yo quemo un plástico, que es materia orgánica privilegiada, que ha costado miles de millones en hacerse, derivado del petróleo, y lo transformo en calor, del calor ya no puedo volver al plástico nunca. Entonces, ¿qué coño están valorizando? El lenguaje es perverso en este sentido. 2008garren urtera arte, Europako legediaren arabera, errausketa eta zabortegia eliminaziotzat konsideratzen ziren. 2008an legedia aldatu zen, eta erabaki zen efizientzia energetikoari buruzko formula matematiko bat ezartzea errausketari. Harrezkero, errausketak 0,6ko efizientzia energetikoa baino handiagoa badu, errausketa valorizazio energetikotzat hartua izango da. 0,6 baino efizientzia energetiko bajoagoa badu berriz, eliminazio izaten jarraituko du. Sektore askotatik oso kritikatua izan da efizientziaren formula hori. Alde batetik salatu izan dute, efizientziaren formulan emaitza onak irten daitezen, onargarriak ez diren aldagaiak daudela sartuta. Bestalde esaten dute, errauskailu bat inoiz ezin dela izan efiziente energetikoki, erretzen denaren zati handi bat hondakin organikoa delako eta organikoak duen ur kantitate handiagatik oso errekin txarra delako. Errausketa prozesuari valorizazio energetikoa deitzea, guztiz, esango nuke ilegala dela. Behintzat ez da etikoa. Hortikana, ekoizten dan energia oso energi residuala da, oso energi minimoa. Orduan, guztiz, desegokia. Tú quemas, resulta que ya acabas con la basura. No es verdad. Cuando tú quemas, generas otro tipo de basuras. Nau da energia bezala, la energia ni se crea ni se destruye, esaten zan bezala, ¿es? Nunbaiten gelditu behar dira. Eta ez badira botatzen tximiniatik, ordun filtroetan eta gelditu behar dira, ¿eh? Eta erretzean zer egiten da hondakina? Desagertu? Ez dago? Ez? Hondakina geratzen dira, errautsa geratzen dira, eskoria geratzen dira, horretaz ez du inorkitze egiten, horiekin zer egin. Ez diotena da, herritarrei esaten errauste planta batek ere zabortegia behar ditula. Erretzen danean, behean gelditzen dan zati horrentzako, eta filtroetatik ateratzen dana babesten duen horrentzako. Errausketa prozesuaren bitartez, ekoizten diren hondakinen artean, egongo lirateke alde batetikan, errautzak eta bestaldetikan deituriko zepak edo eskoriak. Gauza bera da eta. Errauskailuan zaborra erretzen denean, bertako materiaren zati bat tximiniatik irtetzen da eta atmosferara isurtzen da. Beste zati bat filtroek bereganatzen dute eta hori errautsa izango litzateke. Eta azken zati bat errauskailuaren oinarrian geratuko litzateken eskoria edo zepa izango litzateke. Errauskailuan erretzen den zaborraren 100-25 artean eskoria bihurtuko litzateke, 100-5 eta 8 artean berriz erraus toksiko.
Errautxa hauetan egin diren azterketetan dioksinak, furanoak, metalastunak eta abar aurkitu izan dira portzentaje handitan. Eskoria edo zepatan berriz, elementu berdinak aurkitu izan dira, naiz eta portzentaje txikiagotan izan. Eskoriak, zer egin nahi zuten eskoriakin? Egingo ditugu ladrilludak eta zeak, blokeaga, fantastiko. Hemen gabiltza denok esan ez, pinturak ekologikoak izan behar dutela, kontuz ambienteak indori, eta bain sartuko ditugu pistak mendian, toksinakin eta dioksinakin eta furanoekin betetako eskoriakin. Con esas escorias, estos son experimentos que se han hecho ya con escorias de incineración y es la utilidad que puede tener. Baina hori baino kerragoa da zer gertatzen den errautxekin. Errautx horiek oso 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 finak dira. Hala, errautxak dira errauskailuaren filtroak biltzen dituen errautxak. Aparte kanpoa botatzen dituen mikropartikulak etori. Hoiek, errautx horiek ez dakigu noa tratatu. Hoientzako egin behar dira bertedero edo berezi batzuk. Errautxekin eta eskoriekin beraz, kutsadura arazo baten aurrean gaude. Eta errauskailuen tximinietatik atmosferara isurtzen diren sustantzietaz beste hainbeste esan dezakegu. Denak ez dira ordea iritzi berekoak. Fundamentalmente la oposición que se ha hecho hasta ahora de la incineración de residuos ha sido por los vertidos gaseosos, es decir, por las emisiones gaseosas. Hoy día se puede decir que los temas que preocupan en la emisión gaseosa están totalmente superados. Las cantidades, por ejemplo, las cantidades que se echan de dioxinas y semejantes están en los límites casi de la detección ya, es decir, que no es posible hacer una oposición seria basándose en ese tema. Beti aipatu egiten da gaur egungo filtroak ez direla lehen garaietakoak, oso seguruak direla eta bar. Bueno, hori da mito teknologiko bat. No, este ya no va a tener los problemas del anterior porque es la nueva generación de incineradoras. Ya no va a haber problemas de emisión de dioxinas y furanos disparatado porque vamos a mejorar el sistema de control. Behin eta berriz ari gara entzuten, errauskailu modernoek arriskurik ez dutela. Honi dagokionez, jakingarria da, Madrilgo Baldemin Gomez errauskailu modernoan gertatu zena. Bertan, Madrileko udalak bere ohiko azterketak egin zituen eta azterketa hauen emaitzek adierazi zuten errauskailuaren isurketak legeak ezartzen zuen mugaren barruan zeudela. Ondoren ordea, Alfonso del Val Madrilgo Autonomia Erkidegoko ingurumen perituak ohizkanpoko neurketa batzuk burutu zituen eta emaitza arras desberdinak agertu ziren. He sido el único perito que ha estado tanto tiempo en una incineradora moderna como era la de Madrid. He podido ver los entresijos, los detalles de cómo se valora y cómo se mide las emisiones de dioxinas y furanos. Y desde luego puedo decir que la fiabilidad de estas mediciones es más que dudosa. En términos técnicos, el máximo permitido es 0,1 nanogramos de dioxinas y furanos por metro cúbico de aire a presión normal que sale por la chimenea del horno, mientras que la denuncia se activó a partir de una medición, de una analítica paralela que hizo la propia Comunidad de Madrid, en la que se detectó emisiones que superaban en un 1480% el límite máximo permitido del 0,1 nanogramos. El 0,1 nanogramo es una frase que se le escapa a la mayoría de los mortales, porque es 1 partido por 10 elevado a la 9 de gramo. O sea, es dividir un gramo en 1000 millones de partes. Ez dugu sortu behar ez den alarmismorik gaitzaren inguruan, baina ez dugu guk asmatu kutsadurarekin zerikusi handia daukatela gaitz horiek. Detaile txiki bat esateko, Frantzian medikuen kolegioak, beraz ez da talde alternatibo bat, medikuen kolegioak eskatuta dauka moratoria incineradora berrientzako. Al ser humano le hace un daño total. Es considerado dioxinas y furanos por la Organización Mundial de la Salud como las sustancias más peligrosas que ha sintetizado el ser humano. OMSek, Organización Mundial de la Salud delakoak, argi eta garbi esaten du, aitortzen du, ozenki, dioxinak eta furanoak kaltegarriak direla. Beste gaixotasun mota ezberdinen artean, adibidez, minbizia sortzeko gaitasun handia daukatela. Les incinérateurs sont une source
émettrice de substances CMR, c'est-à-dire cancérigène, mutagène et toxique pour la reproduction. Los testeos que se hacen en las incineradoras actualmente existentes son testeos discretos, es decir, se hace no de forma continua en el tiempo, sino con intervalos de tiempo, 2 al año, y encima se avisa con antelación a la empresa, con lo cual se deja de quemar determinadas cosas, se trata de un carbón activo lo que hay, se limpia y se procesa. Esan beharra dago, hori, behartua daudela urtean bitan behintzat neurtzen, ¿vale? Horrek esan nahi du, kontrolpean bakarrik bi bider baldin badago olako katxarro bat, ba kontrolpean ez dagoenien, ba, bota ditzakela nahi aina. Imaginaros la peligrosidad que tienen que tener estas sustancias para que no puedan pasar por metro cúbico de esta cantidad. Y la complejidad, que es otra de las cosas que quiero señalar aquí, la complejidad y el costo para poder analizar fiablemente esta cantidad. No existe ningún tipo de observación óptica que podamos ver un nanogramo de nada. ¿Dónde está el truco entonces? En la toma de muestras. ¿Cuándo, quién y cómo se han tomado las muestras de ese aire que sale para que luego en el laboratorio den pruebas tan distintas? Evidentemente, análisis de sangre, de los jugadores, de los ciclistas, todo esto. Depende a qué hora has tomado la sangre, depende. Evidentemente, si le sacas la sangre a un conejo y se la sacas y la mandas diciendo que es de tu cuñado, pues se va a dar unos datos que no tienen nada que ver con tu cuñado. Ahí está el truco. Por lo tanto, la fiabilidad de las mediciones, muy complejas y muy costosas, están absolutamente entredicho. Beraz, gure ingurua sustantzia toxikoz betetzen dute errauskailuek. Ez zaio merke irtengo ez ingurumenari, ez gure osasunari, baina ez da gure poltsikoei ere. Izan ere, mota honetako eraikinak oso garestiak dira. Zubietan egin nahi duten errauskailua adibidez, ia 500 milioi euro kostako omentzaigu Gipuzkoarroi. Una cosa es lo que están diciendo con el coste. Ellos hablan de 228 millones de euros. Eso es la planta de quemar única y exclusivamente. El coste real no solamente es la planta que quema, es la planta de pretratamiento, es la planta de almacenamiento de escorias, son todos los viales de acceso, todas las labores de desmonte, de colocación de plataformas, los 8 millones y medio que ha cobrado ya Resa, la ingeniería que ha diseñado el proyecto, lo que ha cobrado ISR, lo que ha cobrado los despachos de Cuatro Casas, González Pereira, el despacho de Clifford Chains, o todos los despachos de asesoría, todos los auditores que tienen, todo eso también es gasto allá. De hecho, añadiendo todo, es decir, los gastos inherentes a los contratos, a las asesorías, a los abogados, a las auditorías, se superan los 500 millones de euros. Zifra horri ordea, alde batetik IBA edo BEZA gehitu behar zaio. Eta bestetik baita bankuei, La Caixa, Banesto eta Europako Bankuari kredituak ematearen itzuli behar zaizkion izugarrizko interesak ere. Es un despilfarro económico. Es una hipoteca para Gipuzkoa inasumible. Erantzun gisa planteatzen direnean azpigitura erraldoiak, badakigu nori egiten dian mesede. Enpresa txikiak eta hemen inguruko enpresa ertaini da txikiri baino, enpresa haundi, estatu mailako enpresa haundi eta baita ere maila internazional nazioarteko mailako enpresa haundiei. Es un puro negozio. Es un enorme negozio en manos de la misma industria del ladrillo, que ahora es una de las salidas que tiene invertir en estas grandes instalaciones pagadas con dinero público. Errauskailuaren eraikuntzan, kudeaketan, planifikazioan, bertatik etekinak ateratzen eta errauskailuen aldeko politikak bultzatzen, zementuaren inguruko enpresak dabiltza nagusi. Hainbesteko indarra izango ote dute zementuaren lobby honek, hainbesteko indarra izango ote dute alako politikak eraiteko, edo mamuak ikusten nahi naiz, edo konspirazionismoaren teoria horretako batean erotzen nahi ote naiz, edo. Espainiako hazkunde ekonomikoaren oinarria eta motorra, eraikuntzaren sektorea izan da azken urteotan. Sektore hau ez da etxebizitzak eraikitzera mugatzen. Hor sartzen dira azpiegitura handiak ere, autopistak, abiadura handiko trenak, superportuak eta abar.
Espainia eta Euskal Herria eraikuntza sektorearen puntaren puntan dabiltza Europa mailan. Nola gauden punta-puntan, bai porlanaren erabileran, bai azpiegitura hundien eta makroazpiegituren eraikuntzan Europari dagokionez, ez? Enpresa oso handiak aurkitzen ditugu jarduera hauen inguruan, eta horietatik lau nabarmentzen dira. ACS, Sacyr Vallehermoso, Ferrovial y FCC. Estos controlan todo el negocio. O sea, behaie kontrolatzen dute hasita buka prozesu guztia, ezta? Sektore eta enpresa ezberdinak ehun baten moduan funtzionatzen dute, ezta? Esan nahi dute elkar lotzen dira, ez? Esan nahi dute, bueno, pues, egon daitezke oain hondakinetan, eta gero eraikuntzan, eta bar, ez ba. Kasu oso nabarmena da FCC enpresa, ez? FCC enpresa, makro enpresa bat, enpresa erraldoi bat, Espainia mailakoa, gure herrian ere indarre handia daukana. Eta FCC enpresa dago sartuta eraikuntza handietan, HTaren lanetan adibidez, eta dago sartuta ba hondakinen kudeaketan eta bar, ez? Eta dago sartuta porlanaren sektorean, ba esate baterako, porlan Valderribas, ba, holástico cementeraren jabe nagusia, ez? FCC. Somos una compañía de servicios, construcción, cemento e inmobiliaria que sabe bien dónde quiere estar. Hemos adquirido Waste Recycling Group, la mayor empresa de tratamiento de residuos del Reino Unido. Cementos Portland Valderribas ha adquirido el 59% de Unilan, lo que nos convierte en líderes en España y en uno de los principales productores de cemento del mundo, con presencia en Estados Unidos, Latinoamérica, África y Europa. Esta es hoy la mejor imagen que representa a FCC. Ser una multinacional no es solo un objetivo empresarial. Es la culminación de un largo anhelo de una empresa española. Ya somos una auténtica multinacional española de servicios, construcción, cemento e inmobiliaria. FCC. Donde debemos estar. Negozioak non eurakan. FCC-ek adibidez, Espainiar estatuan 27 milioi pertsonaren zaborrak biltzen ditu. Eta kontuan eduki, FCC dela Euskal Herrian hondakinen kudeaketaren zerbitzu hortan ere, ez monopolioa, baina iaia monopolioa daukan enpresa dela. Hirietako hondakinak bildu eta zabortegietan pilatzea izan da urtetan FCC-ren negozioa. Orain hasia da errauste planta kudeatzen eta eraikitzen. Zubitaren kasuan adibidez, FCC da proiektua adjudikatu dioten enpresetako bat. Espainiar gobernuak errauskailuak bultzatzearen aldeko jarrera nabarmena dauka. Espainian gaur egunean 10 errauskailu daude martxan, baina beste 14 eraikitzeko proiektuak daude. Gobernuaren posizionamentuaren erakusgarri da Espainia mailan hondakinen kudeaketari buruz moldatu zen Plan Nazional Integrado de Residuos txostena. Bertan zehazten da hiri hondakinak errauste plantetan erretzeko ahalmena 135% handitu behar dela 2009-2020 urteen artean. Plan orokor horrez gain, badira lekuan lekuko hondakinak kudeatzeko plan gehiago ere, Andaluziakoa, Aragoikoa, Asturiasekoa, Kataluniakoa. Euskal Herrian ere baditugu plan propioak, bat Nafarroan, Plan Integrado de Gestión de Residuos de Navarra, beste bat Bizkaian, Plan Integral de Gestión de Residuos Urbanos de Bizkaia, eta azken bat Gipuzkoan, Plan Integral de Gestión de Residuos Urbanos de Gipuzkoa. Agintariek, hondakin politikari dagozkion erabakiak plan hauetan oinarrituta hartzen dituzte. Hondakinak kudeatzeko plan hauen guztien atzean, bada behin eta berriz agertzen zaigun fundazio bat, ISR Fundazioa. Fundazioko bazkideen artean daude besteak beste, Endesa, Sener, Aebersu, Ekobidrio, Ofizemen, Zespa eta abar luze bat. 2002an edo sortu zen ISR izeneko erakunde bat. ISR hau da Instituto para la Sostenibilidad de los Recursos.
Espainia eta Portugalen aritzen da. Hondakinen inguruan aritzen da, baina izena dion bezala rekursoei buruz ere, osea baliabidei buruz. ISR aitzindari eta eragile izan da hondakinak erraustearen aldeko politikak sustatzen. Errausketaren onurak erakusteko hitzaldiak, konferentziak, eztabaida prozesuak eta abar antolatu izan ditu. ISR-ren baitan, zementuaren sektorea aurkitzen dugu behin eta berriz. ISR-i buruz behiratzen hasi nintzenean konturatu nintzen zementu enpresekin adibidez harremanan ondila zakala. Zementuaren inguruko pertsona anitz dabiltza ISR fundazioan goi karguetan sartuta. Nicolas Gaminde adibidez, ISR fundazioko lehendakari ordea izan da. Aurrez, Cementos Lemonako zuzendari nagusia izan zen. Cementos Lemona FCC-ren filialetako bat da. Horrez gain, Oficemen, Oficiales del Cemento, zementu industriaren patronaleko baliabide, teknologia eta ingurumen batzordeko presidente ere izan da. Jose Ignacio Elorrieta berriz, ISR-ko iraunkortasunerako zuzendari exekutibo izan zen. 2009 ezkeroztik, Cementos Portland Valderribas taldean ingurumen eta iraunkortasun zuzendari nagusia da. FCC-ren filial ugarietako bat da Cementos Portland Valderribas. ISR gidatu zituen Nafarroako hondakinen kudeaketa plana eta Gipuzkoako eta Bizkaiko planen atzean ere ISR ibili zen. Pertsona berdinak dira. Bizkaikoa eta Gipuzkoakoa bata bestearen kopia hutsa dira. Xavier Garmendia Martínez delako batek idatzi zituen biak. Baina nor ote da Xavier Garmendia hau? Xavier Garmendia izan, bueno, gaur egun Eusko Jaurlaritzako teknologia, energia eta industria sailburu ordea da. PSE-koa da, bere garaian Euskadiko Ezkerrako izandakoa. ISR-ren sortzaile nagusietako bat, Cementos Lemonako kontseilaria eta Zabal Garbi Errauskailuko zuzendaritzako kidea. Hori guztia izan da Xavier Garmendia. Horrez gain, bi enpresa sortu ditu, DPA eta Neuziklaje. 1985 sortu zuen DPA, Desarrollo y Protección Ambiental. 1987 Neuziklaje izeneko beste enpresa sortu zuen. Neuziklajen hiru bazkide daude. Neumatikos Bizkaia, neumatikoak ematituna, eta Cementos Lemona, eta Cementos Rezola. Bueno, enpresa hau dedikatzen da zementerentzako neumatikoak puskatu eta prestatzera labeetan erreditzaten. Momentu honetan, industriako sailburu ordea da Xavier Garmendia Martínez. Horrek firmatzen du, gutun hau, estudio hau. El Plan Integral de Gestión de Residuos Urbanos, horrek egina da. Baina, hau egin zuenean, edo pixka dalenago, honek, zan konsultorea, eta zen Cementos Lemonako konsejero delegadua. Horan, ez dago txiste askoz gehiago esplikatu beharrik. Nafarroa, Bizkaia eta Gipuzkoako plan horiek helburu hauek proposatzen zituzten hondakinentzat. Bizkaian eta Gipuzkoan 140 berziklatuko zen eta gainontzekoa erre. Nafarroan 121 berziklatuko zen eta gainontzekoa erre. 2008 Gipuzkoako plana eguneratu zuten eta 147 berziklatze helburua zehaztu zuten. Bizkaian berriz 140 helburua mantendu zen eta Nafarroan 131-tik 123-ra igotzeko helburua aipatu zen. Orduan, ulertu beharko dugu, erraustea jomuga eta helburu ukiezina izanik, probintziaz probintzia egokitzen dituztela ehunekoak. Baina inoiz azaldu ez dutena zera da, nola Demontre iritsi nahi ote duten Gipuzkoan 147-ko birtziklapen portzentaietara, inoiz, gaikako bilketa selektiboa martxan jartzeko inolako asmorik agertu ez dutenean. Bestalde kontuan hartu behar da, zubietan egin nahi zuten errauskailua 260.000 tona hondakin erretzeko diseinatuta zegoela. Gipuzkoan 147 birziklatzen bada ordea, zertarako diseinatu 260.000 tona erretzeko errauskailu bat? La propia planta de incineración está compuesta por dos líneas completas con una capacidad total de 260.000 toneladas año. Fíjense qué locura cuando resulta que el año 2010, el anterior, el total de basura de residuos municipales recogidos en todo Guipúzcoa es 406.000 toneladas. Sacan cifras y dicen, vamos a recuperar el 57%. Si recuperas el 57% de 400.000, solo te queda para quemar 160.000. ¿Para qué haces un proyecto que tiene 260.000? Hondakinak kudeatzeko plan hauek
errausketara erabat bideratutako planak dira. Badirudi hondakinak erraustearen azalpenetako bat erregai fosilen krisia eta amaiera dela. Petroleo krisisa dator eta batzuk hondakinei begira dauz. Hau da, hondakinak petroleo krisisan testu inguru hontan kokaketan daue eta erabilera bat gure xoe emon. Pertenecemos a un grupo que es el mayor grupo cementero español. Nosotros buscamos ser unos colaboradores en toda esta gestión de residuos. Gaur egun energia iturri fosilak gure gizarteko behar energetiko gizonak asetzen daue. Eguneko 85 asetzen dau energia fosilak. Eguneko 85 hortatik 40 petroleo izango zen, hau da gehiena, eta beste 45 gaza deikatzak hartu duen. Bakoitza aparte nahiko igualetan. Gazan gailurra hemendik hamarkada batea atoriko gutxi gabera, eta ikatzen gailurra 30. hamarkadatik aurrera. Petroleoan gailur hori, erderaz zenit o techo del petroleo esan dana, eta inglesez peak oil esan entxoen hori, ba, ja gailur hori urte honetan izango da, o ja izan da. Gaur egungo gure gizarte agrourbano industriala, etzan posible izango petroleoarik. Oin arte gastadun petroleoa, erdixe izanik, izan da petroleo merkiena, eta bateko honena, deposito ondixetan eguena, eta bar. Oin, hemendik aurrera geraketan dana erdixa da, baina da kalitate eskasenakona, pixu gehien tanten zuena, eta ondorioz ba, karuagoa teknologikoki, energetikoki eta ekonomikoki. Berro eta hamargarren hamarkadan, barril bat inbertitzen zen, egun petroleo barril etateko. Hau da, petroleo etateko energia inbertu biozu, ba, erlazinua zen bat egun. Iruro eta hamargarren hamarkadan, erlazin hori gutxitu izan, eta petroleo barril bat inbertiuta, 30 petroleo barril etaten ziren. 2005an aldiz, petroleo barril bat inbertiuta, 10 petroleo barril etaten ziren. Orduan, behin petroleoan gailurrera jaiten bagara, eta petroleoan krisisa baldin bat hor, petroleo gero eta garezte behi izanik, gauz bideguri botzi baten, eta bueno, hor ba, batzuk alde batera joten daue, eta beste batzuk beste batzera ba, interes ba, ezberdinen arabera. Espainiar estatu guztian zabaldu da hondakinekiko interesa, eta baita Euskal Herrian ere. Kontuan eduki behar dugu Euskal Herria oso dependentea dela energetikoki. Horren lekuko dugu Euskal Autonomia Erkidegoko datua. Euskal Autonomia Erkidegoan, hemen 2008an kontsumiusan energian 5,5% bakarrik sortu zen hemen. Hau da, 84.5% importa ginduen. Horre gura duna esan da, ba, Euskal Autonomia Erkidegoko dependentzia energetikoa izugarri zela. Eta gainera omen datorkigun energia krisiaren aurrean, arduratuta egoteko arrazoi berezia du zementuaren sektoreak. Zatik interes hori zementu enpresek ba, hondakinak erreteko, ez? Ba, azken finean, zementu enpresak dira ba, industria mailan energia kontsumo haundixen eta ikuak dakoinak. Espainiako estatuan energia osoan 2% ba, zementu enpresak konsumitzen daude. Hau da, gurentzat, energia ba, faktore klabe bada ba, euren produksioako eta euren kompetitibitaterako. Adibidez, Jose Antonio García, Cementos Polan Valderribaseko olastiko zuzendaixak hau esan nuen. Lehiakortasunari eutsi nahi badiogu, hondakinak balioztatzen hasi behar dugu. Balioztatzen honekin gura duena esan da hondakinak erre energia lortzeko. Hondakinak bitan bereiztu behar dira. Alde batetik, betiko zabor poltsan batzen ditugunak. Hauei, hiri hondakinak deitzen zaie. Eta bestetik, hainbat jardueratatik sortzen diren hondakinak. Erabilitako neumatikoak, pinturak, depuradoratako loiak, haragien irinak, hauek erregai gisa erabiltzen dira dagoeneko zementeretako labeetan. Aurrera begira, hauen errekuntza kantitatea asko igo nahi da. Zementu enpresek alde batetik, zementeretan erretzeko hondakinak lortzen dituzte. Eta bestetik errauskailuetan hiri hondakinak errez, negozioa biribiltzen dute. Bikoitza da jokaldia, zementeretan hondakinak erre,
eta errauskailuetan hiri hondakinak. No hay empresa que esté en el mundo de las cementeras que no pretenda construir y gestionar una incineradora. Al final es un negocio conjunto. Nicolás Gaminde, Cementos Lemonako zuzendari nagusia izan zena, ISR-ko presidente orde eta ofizemeneko kide, hau esan nuen. Zementu egiteko labeetan, erregaien 137 alternatiboak izateko helburua posible da. Hau da, alternatibo horrekin berriz be dabil bideatzen hondakinetara eta hondakinak erraustera, ez? 137, hau da, hori aurrera atzen badaue, oza, hori aurresten badaue, dirutan asko suponien da. Europako zenbait lekutan hasiak dira hiri hondakinak zementeretan erretzen ere, batez ere plastikoa. Zenbait adituk diotenez, gure inguruetan ere antzeko asmoak aztertzen ari dira. Nik uste dut, lujo bat dela lehen gaiak erretzia. Nik uste dut gaur egungo gizarteak eta munduak ezin jauela onartu naturatik elementuak ustiatu eta gero berriro erre. Horrek balio bat dakoi eta berriro zirkuituan sartu behar ditugu natura gehiago ez degradatzeko eta neurriz kanpo ustiatzeko. Lehen gaiak ezke lujo bat litzake lehen gai horiek pikutara bidaltzea, erretzea. Ze, astakeria bada hondakinak erretzea, hainbeste material, hainbeste lehen gai erretzea, berrerabili litzakeenean edo birziklatu litzakeenean. No cabe, no tiene sentido instalar un enorme horno para quemar aquello que está demostrado que vale. ¡Necesitamos madera! ¡Traed madera! ¡Traed ¡Vamos! Madera! ¡Necesitamos madera! ¡Traed madera! ¡Traed madera! ¡Traed madera! ¡Traed madera! Faltsua da, ez da posible. Hondakinak energia iturri izatea, ze alde batetik hondakinen zati handi bat petroleotik dator eta beste alde batetik hondakinen kantitate handi hori petroleoan gizartean ondorio da. Orduan hemen gauz ameskeri baten aurrean gauz. Hondakinak erretzeko antxia enpresarial honen aurrean herri mugimenduek zero zabor filosofia jarri dute abian. Lehen gaiak erre eta energia murritz pixka bat ateratzeak ez baitauga zentzurik gero berriz ere produktu horiek ekoizteko energia anitz xautu behar badugu. Zero zabor filosofiak lehen gai horiek berriz ere zikloan sartzea eta aprobetxatzea proposatzen du erraustu eta deuseztatu ordez. 2016an iztekoa dira hondakinak, hondakindegiak eta inerteak edo kutsatzen ez duten hondakina bakarri botatzekoa dira zabortegitan edo bete behar hori jarrita dago Europatik. Ze aukera daude, edo erretzea, eta erretzeak kultura oso bat ekartzen du atzetik. Osea, erre behar bat ditugu, ez ditugu zertan separatu, ez ditugu zertan kompostatu, ez ditugu zertan prebenitu, ze sortzen baldin badugu, 270.000 tona zabor erretzeko kapaz dan kaldera bat, ez ditugu 10.000 erreko, erreko ditugu 270.000. Eta erren hitzaldi bat ematen ontzan zinotzi katalan batek esatezun bezala, eta beharrezkoa baldin bada, Txinara jungo beha hondakin bila. Hemen espaldin bada daude ekarri moetugu. Orduan, hori da paradigma bat, osea da eredu bat. Eta beste paradigma da zero zabor politikak ekartzen duna, ez? Dala erantzunkizuna, konsumoarekin, produkzioarekin, gutxiago sortu, birziklatu, berrerabili, eta kopurua murrizten badugu, errauste planta ditiak ez daukatzen zui, inbertsioak ez du lako justifikatzen. Kopuro murriztu indegurako ez. Beraz, eraman nahi gaituzte paradigma batera, edo joan gaitezke beste batera, ez? Eta horren aurrean zer?
oso garbi. Zero sabor, eta zero sabor. Ez dago besterik. Ezin dugu hondakina zabor gisa gehiago ulertzen jarraitu. Zero zabor azkenean helburu bada, zaborrekin dugun arazoan erroetara joatea eta zaborrisurketa zerora hurbiltzea izango litzateke, ezta? Norabide horretan pausuak emateko plan edo programa bat egite izango litzateke, epeak, helburuak eta bitartekoak finkatuz. Diogunean eredu lineal hori zirkularra bihurtzea zer dan? Mo, bueno, izango litzateke gaur egun sustatzen dutena da erosi, kontsumitu eta bota, hau da lerro zuzen bat, eta bi arazoa sortzen ditugu bi puntutan, ez da? Batetikan baliabide guztiak mugatuak dira eta guk kontsumoan bitartez hori ustiatzen ari gara behin eta berriro, eta hori bukatu egingo da. Eta beste aldean, beste muturrean arazoa sortzen dugu, nola daite, zabortegia gainezka egiten digutelako. Gure proposamena da, zero zaborren proposamena da, eredu lineal hori, eredu zirkular, ikusten duzen bezala hemen, Gipuzkoa ere zirkuloan itxi nahiko genuke, eredu zirkular batetara joatea. Hau da, baliabideak kontsumitu ondoren berriro ere zirkuitua bueltatzea eta etengabean alik eta bizi luzeena ematea. Hori nolabait horrek eragotziko luke bi muturretan arazo hoiek sortzea. Eta beste alde batetik ez gara soilik mugatzen eredu hori aldatzera, baizik eta uste dugu murriztu egin behar dela baita ere. Hau da, hondakinik onena sortzen ez den hori da eta gure ustez horretara iritsi berga baita de. Neurriak hartzera murrizte bide horretan. Tan murrizten eragin behar da, berrerabilpenean eragin behar da, birziklatzean eragin behar da, gelditzen den errefus horren tratamenduan eragin behar da. Munduan zehar hainbat leku ezberdinetan dagoeneko martxan daude zero zabor programak. San Frantziskon, Seattleen, Italia iparraldean, Katalunian, Kanadan eta toki gehiagotan. Badirudi Gipuzkoarrok pentsatzen deula hau mugimendu berri badala eta hemen errausketan inguruko herriei bururatu zaigun zerbait dela. Hay que señalar que hay ya decenas de millones de personas en Europa que separan en sus casas la materia orgánica fermentable. Garrantzitsua da bilketa eraginkor bat martxan jartzea eta horrek esan nahi du momentu hontan Gipuzkoan ezagutzen dugun gaikako bilketarik eraginkorrena atez atekoak bermatzen duela. Gu hasia horretik laudikentzikin hemen, atez atekin hasia horretik laudikentziek 188 baino ez zuten biltzen gaika. Eta gaur egun 187ra iritsi gera gaikako bilketan. Errauste planta hori gosez hiltzeko aukera eskaintzen duen bilketa eredua da. Oso simplea da. Azken finean atezatekoa da egunero hondakin zati bat etxe atarira ateratzea. Etxe atarian daukazu zintzilikaio bat kode batekin eta atari horretara atera behar duzu egun horri dagokion zatia. Astean irutan organikoa ateratzen dugu, astean behin papera, astean bitan ontziarinak eta astean behin aterako genuteke beste egun guzti horietan atera ezin dan eta gelditzen dan zati hori izango litzakela errefusa. Errefusan definizio izango litzateke birziklagarria ez den zati hori. Etxeko hautsa. Zigarro batzuk. Tarteka erretzen dianak. Bastonzilloak, afeitatzeko kutxilan bat, konpresak eta pixoialak nahi baituzu ere bai, baina horiek nahi baituzu egunero ateratzen ditugu, eh? Pentsatzen dute atezatek exigitzen duela esfortzu bat banatu behar izatera etxean. Eta hori ez da egia. Zahorra guk sortzen dugu dena nahazten dugunean etxea. Guk sagar bat, patata bat zuritzen dugunean organikoa baino ez dugu sortzen. Edo embalaje bat edo irekitzen dugunean plastikoa hortxe sortzen zaigu. Edo kartoia, edo kaja bat, kutxa bat, hortxe sortzen zaigu. Bueno, mekaniko batek aurre egun ezin du bota olioa errekan. Eraman behar du reziklatzera, herritarrak berdin. Badirudi, alako demagogi raro batekin,
guk eukitzea nahi duten eskubide bakarra dela, kutsatzeko eskubidea. Zu lasai, zu ez preokupatu, bota zure kaka nahi duzun lekuan, nahaztuta berdin dira, hori dementzia da. Hernaniko jendeari txalo oso haundia eman behar zaio, ze bihurtu dira benetan inguru giroaren giroarekiko erreferente, benetazko erreferente potente bat. Nosotros éramos conscientes de que este sistema se basaba en la ciudadanía, se basaba en esa gente de a pie que para nosotros es la mejor de las tecnologías y no es tóxica como la incineradora. Demostratu dago 180tik gorako gaikako bilketa bermatzen duela. Atezatekoa duen beste virtutetako bat horixe da. Ez dala 3, 4, 5 hilabete itxoin behar emaitzak lortzeko. Aste batetik bestera ematen da aldaketa. Eta hori bilketa eredua beak bermatzen duen gauz bada. Ez da usurbildarrak beste herritarra baino bizkorragoak geralako. Gai honek gizartean duen babesaren ikurre do usuelko ituna, nun 17 eragile, 18 gurekin dauden, eta hor alderdi politiko, sindikatu eta gizarte eragile asko eta asko dauden. Tartean daude Ezker Batua, Aralar, Alternatiba, Ezkerra Bertzalea, Berdeak, baita de daude ELA, Comisiones Obreras, LAB, Esteilas, SK, IRU, baita de daude Greenpeace, Eguzki, Ekologista Martxan, Erroskataren Aurkako Koordinadora. Arazoa soziala da eta erantzuna ere soziala izan behar du. Atesateko eredua asko zabaltzen ari da eta jendea ikusten ari da, ba, aizu, Hernani batean jarri badute edo usurbil batean, zergatik hemen ez, ez? Beti lotzen delako zero zabor programak edo bilketa ereduak herri txikietara. Eta esan behar dugu Flandrian 6 milioi biztanle diala, Anberes eta Gante bezalako hiriak, eta horiek 180tik gaikako bilketatik goruntz daudela. Beraz, kontutan hartzekoa da horiek ematen nahi dian pausuak. Bestalde, San Franciscon ere 800.000 biztanleko hiri bat da. Eta horiek ere 167tik gaikako bilketatik gora daude. Osgarren aukentziare hor daukago, hor zegoen lehen ere, baina ikusi genuenez eta ikusten dugunez, 6-7 urteko esperientziatan, Europan martxan dauden hainbat hiritan, baina 35-ra gehienez ere iritsi dela, ez, gaikeko bilketa horretan, eta hor duen, baina 65 gutxienez gelditzen zela nolatien nahastua, eta beraz irten bide bat eman beharrea. Osgarren aukentziaren sistemak dauka tope bat. Bosgarren edukiontziak organikoaren 14% bakarrik biltzen du. Atezatekoa berriz 100%. Ziaren sistema kokatzen dugu ezinbestien arroztegiarekin. Errez esan dezakegu, batetikan haizea biltzen dutela, oso gramo gutxi biltzen dutelako organikotik. Egoerarik onenian, 165 zahorra izango litzateke. Gelditzen den hori zahorra da, nahastua delako. Ontzi berde handi horretan, nahastua joan da. Zazpi zahorrontzi kale bazterrean, zazpiak lerroz lerro. Zarama ontziotan denetik, bizimodua eta bere soberakinak, antropologia artxiboan baino, humanitateari buruzko datu gehiago. Ara hor botila hutsak, plastikoak eta txatarrak, saksofoi erdoildua, botika kadukatuak,
kaiola txori hilak, zazpi zaborrontzi kale bazterrean, zazpiak lerroz lerro. Erraustegia defendatzen duten horregatik, nola baita babesten dute edukiontzien aukera, izan ere horrek bermatu egiten diote, tona jakin batzuk, behar beharrezkoa dutenak, dituztenak, erraustegia horri nola baita jaten emateko. Bata bestearekin lotuta dago guztiz, izan ere beraiek jakitun baitziran, eta baitira edukiontziekin maila oso eskaiz bat baino ez dutela lortuko. Ba, bosgarren kontenedorearekin edo edukiontziarekin oso gauza kuriosoa gertatu da. Errauskailuaren aldekoak eta nolabait etxeetan norberak hondakinak ez bereiztearen aldekoak horiek izan direla bosgarren kontenedorea bultzatu zera. Orduan oso gauza paradoxikoa gertatu dira. Argi dagoena da erraustegiaren aldeko apustu egiten dutenek batik bat babesten dutela bosgarren edukiontzia. Eta bosgarren edukiontzia batez ere atezaterekin kalka hori sortarazten degulako. Zeren bestela laugarren edukiontzian geldituko lirateke. Nafarroan adibidez, lotxai gabe planak esate du bosgarren kontenedoreak ez duela balio ezertarako. Ezertarako ez. Kuriosoa da, ze gero persona berdina diak Gipuzkoako egin dutenak eta Bizkaiko egin dutenak. Baina, bueno, hor dago, ikusi, bueno, nolaiteko erantzuna da, ez? Atezatekoarekin, da sortu da mugimenduarekin, Gipuzkoan bosgarren edukiontzia ateatzen nahi da, argumento bezala, ba, atezatekoari aurre egiteko edo. Bosgarren edukiontzia makillaje, garesti eta petrala da. Intoxikazioa hori hitz, benetan egokia da, ez, borroka guztiontan, ez. Intoxikazio mediatikoa dena, eta intoxikazio interesatua, ez. Bueno, sinesgarritasunak kendu nahi digute, gure autuan, batezate, bueno, kritika eragustitakoa botan nahi dituzte, gure apustuaren aurrean, ez, sanez bat denetatik, ba, aipatzen dute, bueno, herri guztia arratoi eskosiko dela, zikina dela, usaintxarra izango dela, baina egia da, praktikan hasten garen unetikan, herritarrek berak ikusten du. Gezurra dela usainarena, gezurra dela arratoiena, gezurra dela zikintasunarena, ez da? Hasten dira, aitzaki utxalekin, sistemaren kontrako aurre iritzi maltzurrekin, kostoa, zikinkeria, derrigorra, nortasunaren galera edo anonimotasunaren galerarekin, zigorrarekin, isunekin, bai, baina benetan gaiaz hitz egingo dugu edo filosofiaz hitz egingo dugu. Orduan, nik esango nuke, komunikabide batzuk ari direla tratatzen gai hau, gai antiterrorista bat baliz bezala. Hau da, edozerk balio du egurre emateko. Eta gainera, sekula ez dago rektifikaziorik. Adibidez, hemen esan denean, arratoiak ugaritu direla, zikina dela, eta uta beste, hori ez da horrela, eta hori guk badakigu ez da horrela. Gipuzkoan eta funtzean garbi esan da, korreo taldeak eta diario asko izan duten jokabidea lotxagarria izan da. Hau izan da, kanpaina bat bilketa selektiboaren kontra. Bueno, egia da, politiko batzuk ere oso ustel jokatzen nahi direla. Nik izen bat esatekotan garbi esan nahi dut Denis Itxaso. Denis Itxaso, egon dena momentu batean odona elortzarekin batera inzineradoraren kontra, eta artikuluak hor daude, orain, nundik edo handik inzineradora aurrera aterako. Baina hor, ze arraio gertatzen da. Ze interes daukazu hor. Thank you.
inork ez du esan, ez dut oraindikan bilduko alkaterik ikusi, esanez nire herrian komposta lorategietan eta parketan bai. Zenek esan du hori? Nik esaten dut hori. Gezurra da hori. Gezurra da hori. Bai. Zenek esan du hori? Nik esaten dut hori. Gezurra da hori. Gezurra da hori. Bai. Zenek esan du hori? Nik esaten dut hori. Gezurra da hori. Gezurra da hori. Bai. Hay que saber cambiar la actitud y hay que saber también, entiendo que plegarse a los deseos y a las voluntades políticas de una mayoría si ese, digamos, esa solución final se produce en términos de concertación, de cesión de ambas partes. Salaketak jarri dizkigute, alde guztietatik. Zaborren monopolioa nahi dute, eta Zaborren mafia bat bezala ari dira jokatzen. Eta guk ez dugu hori onartzen inundik inora. Erraustegia, kosta ala kosta atera nahi dute. Gipuzkoa, enpresa pribatuei entregatu dietelako. Ba, suposatzen dalako, ba, kazoa jarriko dutela. Eta hori ikusin da mila bider eta mila asuntoekin. Eta hau da beste adibide bat. El puerta a puerta es imparable. El puerta a puerta no tiene marcha atrás. Es una apuesta de futuro. Es en lo que estamos y, por tanto, como bien hemos dicho, a todas las agresiones que se vayan produciendo iremos respondiendo en los términos ajustados porque somos conscientes y tenemos la seguridad, además de la convicción, de que estamos haciendo las cosas ajustadas a ley y mejor harían aquellos que intentan poner zancadillas en el camino a quienes queremos hacer las cosas bien en hacer lo que deben de hacer. Porque todos los pueblos mayores de 5.000 habitantes estamos obligados a recoger el orgánico de forma separada. Por tanto, aquellos que tanto defienden a veces el orden establecido deberían de aplicarse el cuento y deberían de comenzar a hacer las tareas porque las tiene sin hacer. Incluso va de la garaia eskatzeko, bueno, ya neiko insulto egin duzu, orain hasi gaitezen hitz egiten ondakin, ez? Bestiagoa otenaren kontu hau, hori ere intoxikazio hutsa da, eta intoxikazio mediatikoa da. Azkenean, baldintzatu nahi izan duelako, bai herritarrengan eta bai noski proiektua bera, alderatuz, bosgaren edukientziarekin ez. Berez, merkeagoa da. Merkeagoa da guztiz, bosgaren edukientzia baino. Gastu gehiago du bilketan. Aldiz, biltzen dan hori, askoz, kopura handiagoa da gaikakoa, eta baliabide horiek azken finean diru iturri dira baita ere. Paper gehiago biltzen da, ontzi arin gehiago biltzen da, eta organikoa ere biltzen da. Paper eta plastikoek bi diru sarrera dituzte. Zuk biltzeagatik, merkatutik, badezu nolabaitiet, tonen araberako diru jakin bat. Baina horiek, diru sarrera horiek noski, gero, sistemaren bideratasun ekilibro horretan, garrantzitsua dira oso. Eta ze gertatzen da? Errefusa edo birziklagarria ez den zati hori asko murrizten dala. Ondorioz, esan genezake, askoz hondakin gehiago biltzen da eta ingreso gehiago daude, errefus gutxiago biltzen da eta horrek tratamenduan merketze badakarki. Atezatek ez du basurerik sortzen. Sortzen du errefusa dena nolabait bizikla ezina den zatia. Eta hori ez da basura, ez daukalako organikorik ia. Eta orduan, ia ez luke gasturik izango basura bezala, usiluko udalerriak. Aldiz, hori egiten ez dunak eta bosgarren edukiontziko apustu egiten dunak, eneko 70 basura izango du. Ari benetan garesti aterako zaio. Elementu guzti horien baturaren ondorio da, askoz, bideragarrigoa dela eta merkeagoa dela. La normativa, hay tres tipos de vertederos, no hay un vertedero. En la normativa europea hay tres. El que conocemos todas hasta ahora, el deplorable, todo mezclado.
el de residuos tóxicos, que los tóxicos el primero con el segundo, pero así se distingue, y el de inertes. Bai, bai, hor badago beste beste engaño bat, ez da? Galdetu, da, eta guk ere galdetu dugu edo galdetu digute. Bueno, da, zer egin behar duzue, ba, Antzuolan lortzen dute 180, baina 10 gelditzen da. Eta Hernanin oraindik 180, 181, 19, 20 gelditzen zaizue, zer egin behar duzue. Eta azkenean, beste gauzat esate dute. Claro, eske atesateko sistema ez du ezabatzen zabortegia. Ha ez, baina erraustegiak ez da ere. Ba, problema da, horren aurrean, badirudila errazkailuak sartu eta ez dela ezer ateratzen. Eta hor dago beste engainu handi bat. Kenduta, airetik, etorri zaigun kutsadura, beraz gure bertedero interno hontan sartu den kutsadura hau, gehitze baldin badugu, alde batetik errauts toksikoak, eta bestetik eskoriak deitzen direnak edo zepak deitzen direnak, ateratzen zaigu 125 baino gehiago. Beraz, daukagu sistema bat, nun gauzak bilketa eta bereizketa ondo eginda, bukaeran daukagu 120, tal baldin bada 110 ere helduko gara. Eta bestean daukagu bilketa nahastuta eginda, zikindu, erre, kutsatu, eta gainera oraindik daukagu 125 baino gehiago eskorietan eta zepatan. Atezate guztien du 110 errefusa horretik handa, ez da zaborra, da errefusa. Diralako elementuak inertizatu eta estabilizatu eta egin eta inolako arazorik sortuko ez dutenak. Eta horiek ez dute behar ez zabortegi, gaur egun ezagutzen dituen zabortegi toxikorik, ez eta erraustegirik. Hortik ateratzen dana pilatzeko ez daola ez lixibiaturik, ez metanorik eta ez gai kutsakorrik. Eta horrek ez lituzke sortuko gaur egun zoritxarrez, zabortegiak dituzten inguruetan bizidian gipuzkoarrek jasatzen dituzten kalteak. Neri gustatzen ez zaidana da inposaketa kasu honetan, Neri gustatzen ez zaidana da inposaketa kasu honetan. 30 urte honetan zenengatik derrigortu gehituzue oinbat gauzetara. 79an errenta deklarazioa behartuta. Ondorenean, hondakinak borondatez hasi ginen birziklatzen da, topea iritsi gira aldu zinezioen bezala. Esango jazu, seguridadeko zinturoia kotxean zertzan behartuta, nahizkoa, borondatezkoa zertzan. Baina ikasi egiten dintzen, nahi izan ez izan. Eta azkenekoa, zigarro arretzea tabernetan, zer da borondatezkoa, nahi eta nahizkoa, zer da. Eta hor gelditzen naiz, porque ez nahi sartuko, konstituzioaren aldaketa nola egin dezuen zuek eta pepekoak elkar hartuta, inorrekin konsultatu ere gabe. Hori ere zuek egin dezue, konsultatu gabe, konstituzio aldatu, konsultarik egin gabe. Baina beste guztiak gris kolorez daude, errefusaren kolorea, tristea, ez duna bizi alaitasunik adierazten. Baina, badaukau, kasu honetan, azken asteotako albisteo bat, 34 herri kolorera, dinamismora, bizi alai batera pasatzeko autua. Thank you.